beste abesti batekin jarraituko dugu ondorengo minutuotan. Bendetaren begitara begira abestiarekin datoz zurringo parte hartzaileak, beraiek asmatu dute koreografia eta dotore datoz kamiseta batzukin pertsonalizatutako kamiseta eta guzti. Honena ikustea izango da, txalo bero bat eurentzat. Apa kuadrilla! Qué vergüenza. Uy. Beti zaitez balkutik momentuto batez, Zanolekuan elagunen artean. Begira igurzuten hori zuzen begitara, azalpen ugari zotizkiguzuta. Ez da iguzu hizkuntza hau ez dela geurea, herri faltsu bat izan dugula maite, geure arteko besarkada eta malkoak, leguz kanpo sentitzen dituzun horrek. Begitara begira, leguz kanpo gaudela esan duzu. Begitara begira, leguz kanpo gaudela esan duzu. Zure barkukideek entzun ez dezaten, eskurtu eta zaigazu belarria. Bizi-bizirik dena ez zaituzu ikusten, neurea eta neure lagunen artean. Zoritzarrez badakit galderen kantu hau, entzungo duen azkena zeu zarela. Beraz amestuko dut kalean topatuz, Zaiando hau jukatuko dizudala. Begitara begira, begitara begira, leguz kanpo gaudela eta iguzu. Begitara begira, begitara begira, leguz kanpo gaudela eta iguzu. Apa, oskote! Luretik lorera, loretik bihotzera, legetatik urrun, markotatik gertu. Ez airaz lagun, ez gutik helduta begitara, herrian zutik jarraituko diagula. Begitara begira, begitara begira, leguz kanpo gaudela eta iguzu. Begitara begira, begitara begira, leguz kanpo gaudela eta iguzu. Begitara begira, begitara begira, leguz kanpo gaudela eta iguzu. Begitara begira, begitara begira, leguz kanpo gaudela eta iguzu. Begitara begira. Osondo! Bueno. Zorionak, ekipo. A ber, eskuman jarri, jongo gara pixka bat aruntzago. Aizue, pauso bat aurrera, zelako koreografia prestatu duzuen, Bazirudien aerobik klase bat aurrera, atzera, saltoka. Ez zaiten nekatu ensaiatzen? Ba, fisikoki indartu zaudete, Ni nekatu nahi sorbe iratzen, aurrera, atzera, saltoka. Ene. Bueno, eta dotore, etorri zaite kamiseta horiekin. Zuek egin dituzue? Zuen. Amen, gurasoak artistak, Artista dira. Ba, oso polita dira. Bueno, eta zuek nola sentitu zarete hemen eszenatokian, publikoaren aurrean, familiaren aurrean?
Urduri bai, ez? Baina orain ja, lasaiago, ez da? Bai. Nervioak kenduta? Bai. Eta zuen mutilak, ondo? Bai. Bueno, perfecto. Goaz orduan orain, pixka bat ja erlasatuta gaudela, komentatzera, a ber. Bai, venga, guazen ba. Primera matxala bero bat hauen dako ere. Oso ondo moldatu direlako.